dantza egiten deusutik, hor dijoa, postura osoa goitik beraino. Korputza bakarra dakau. Eta edozein dantza motarako berdeu korputza hori, bakarra da. Eta ikusten dut gehiago eta gehiago jende gaztia, minekin, teknika lantzen, izan berdeu pixka bat zorrotzak. Hasiera klasea posturala lantzen. Hau da hitz bat, baina oso importantia, txikitatik edukitzia gauzak teknika gero lantzeko garbi. Oso importantia posturalen dia besuak. Lantzen dia bizkarretik. Ematen du ere bai oso gauza erresa, baina niretzako da zaiena. Zati da zutik, eta eduki berdezu korputza osoa oso ondo kolokauta. Zartu behaz pixka bat pedagogia, umientzako, baiz 4-5 urtekua. Orduan, beti landu behar da dana jokuan bidez. Zer lantzen dugu? Beti. Ritmoa eta espaziala deitzen dugu. Nola moitu alde batetik bestea? Ritmoa da abstrakto txikientzako. Baina jartzen baldin badeu txaluak, okinu batzuk, zeituan ulertzen du, azkenean dana da joku bat lantzeko. Beti, erritmoa, espaziala, gero soziabilitatea beren artean ere bai oso importantia da, kooperatzia danak.